Bueno, pues holako jardunaldi maratonianoaren nekearekin, ez? Baina, bueno, egia esan, deklarazioak honez gero edo testigantza hauek honez gero edo oraindik entzuna ez zuten entzat, igual harrigarriak suertatu dira, guk entzuna genituen, irakurri genituen, eta bueno, pues, entzun izan duguna izan da errelato bat, gertatu zenan errelato bat, guztiz subjetiboa, beste modu batez ezin da izan, eta gure ustez, defentsa abokatuen ustez, errelato magnifikoa, magnifikatu bat, haunditu bat, ez? Eta horren froga gure ustez badira ba, suertatutako zauriak edo lesioak, ez? Hitz egiten dute lekuko guztiek, hitz egiten dute jipoi basati batetaz, dozenaka lagunek eragina, eta informe medikuek jasotzen dutena dira ubeldura batzuk, narrazdura batzuk, eta gehienez tendinitis bat. Orduan gure ustez ez dator bat erlato hori zauriekin eta horregatik esaten dugu, bueno, pues, baduela, antzerkitik baduela eta bueno, magnifikaziotik ere baduela. Bai, pues, ratifikatzera etorri dira egindako deklarazioak eta, baina bueno, ikusi izan da momentu batean joera izan dutela baita aurreratzeko erantzunetan eta zuzentzeko zenbait gauza, orduan, bueno, impresioaz gain lekuko batek onartu izan du atzoko akusatuen deklarazioak ezagutzen dituztela eta hortara etorri dira, ez? Deklarazio horiek kamustera nolabait. Bueno, badira batzuk oso garrantzitsuak izango direnak, baino horrek bueno, adierazten du etorri direla testigantza oso prestatu batekin, bazekitela oso ongi zen orabidetan deklaratu nahi zuten, deklaratu pues, justifikatzeko kausa honetan mantentzen diren edo zenbait gauza, baino gero defentsa desberdinen galderei aurregin behar izan dietenean, batez ere bi guardia zibilek, ba hor amnesia etorri da, ez dakit, ez dugu gogoratzen, eta pues, erantzun, nola, zeharkako erantzunak edo ebasibak ematea. Bueno, gure ustez tribunalaren aurrean kendu beharko lioke, baina hori tribunalaren subjetibitasunaren barruan sartzen da eta ikusi beharko dugu oso nabarmena izan delako, ba, ez direla hau sartzen azalpenak ematera eta bakarrik aipua egiten zioten jadanik idatzita zegoen horri eta kontrolatuta zegoen horri, ez? Hori tribunalak baloratu beharko dut, espero dezagun baloratzea. Bueno, gogorra, esan dizudan moduan guk ezagutzen genituen testigantza hauek, ez dira testigantza hauek ekarri gaituztena ona, testigantza hauen gaineko irakurketa da ona ekarri gaituena, eta zentzu horretan hemen gaur 10 ordu luze eta intenso hauetan ez da elementu bat bera ere aportatu hau kalifikatu alizateko terrorismo moduan, ez? Edo terrorismotzat hartu alizateko, eta gogoratu behar dugu izan daitezkela oso testigantza intensoak edo dena delakoa, baina ez dela hori ona gertat ekarri gaituena, ez? Entzun dugun guztia izan da justifikazio bat edo azalpen bat esateko jo zituztela edo erasoa suertatu zela guardia zibilak zirelako, ez? Eta hori zigor kodeak esaten du dela atentatu delitu bat, ezta? Orduan, ba, gu berresten gara horretan ona ekarri gaituena terrorismo delitu bat izan da, eta gaur deklarazio luze eta sakon horietan ez da horren zantzu bat bera ere mahai gainean jarri.